Jauna, momentu horretan Bizkaiko jauna zen horretan Juan Núñez de Lara, bere emaztearen omenez, Maria Díaz de Haro, naiz eta errealidadean, dirudienez, hiria sortzen dauena eta Bizkaian momentu horretan benetako aginte zeukana, Maria Díaz de Haro zen, ez? 1318an, esan dudan moduan, momentu batean ikusten du zelan hemendik Arratia ibaiaren bazterretik zijoan bide berri bat aurkitu zutela merkatariek, merkantzia garraiatzeko Gazteloko Lautadatik itsaso aldera edo itsaso aldetik Lautadara, eta bide horri segurtasun neurri bat emoteko garraiatzen ziren merkantziak kontrolatzeko eta segurazko zergaz kargatzeko, erabakitzen du hiri bat sortzea, gainontzeko hiriak moduan ere, estrategikoki oso ondo kokatuta zegoen bide horretan. Arratia ibaia eta Upu ibaia elkartzen dira puntu honetan, eta edonola merkatariek pasatu, ezinbestez pasatu beharko ziren hemendik kostaren bila. Villa de Haro berez ikusten denez, Villa de Haro bere omenez izena hortik datorrela,